Lagunok ongi etorri lastatzen. Kanalera ongi etorri estar diupale honetara jarraitu dezagun. Jojabidean helburu honetan aldi iluna deitu aldiogun. Zon alde horretara gaurko atalean behintzat. Joja pro modernak izango duten moduan izango gara eta lortu aldugun. Ez dakidana da, behin jojakide egiten zarenean erosean dituzun gauzatzak eta bat. Eta jakingo dugu kalkulak ongo inditugu nola ez hori bai lehen da bizi gauzak ureztatu eta geroko hori bai potua jartzeko egun polita gelditzen ari da. Sentitzen dut bide erdian zaude. Gautza hauek momenturik okerrenean gertatzen dira. Hau egunen batean bihurtuko ditu gauzatzak. Batzen jojabidera. Gaurko egun ez da gustatzen ari. Eta kalkulako egin baditugu 40.000-erekin jojakideak bilegatuko gara. Alde iluna sentitzen da.
joan gaitezen dartzara. Gaur ezin dugun ez egin. Jarritu ezagun bide gehiago bide. Ere ezak izen bat dekoan bar dute eskatzen dugun egiteko. Abalo gaita magoz nire azela. Ni pentsatzen, zaitik gaita magoz nire ekinen nahi zaitzen gaita mazortzi mila gadit. Oango bat tabernara, jendeak esaten digun, hartu dugun erabakia. Hau ere berriaren ez gureto batira.
Tamara gu. Pasatzen du. Hemen zuaitza eta sartzeko. Guatzen nahi lotara. Azken erandanak bigatik ematen dut. Denda y sirve esto. Iya, no batzuk.
Orain bai, jojabidera. Gero agian ondartzen da. Egin eta gero printzipio gauzatxoak egon nahi. Bai. Orain jartu ezagegu patxada handiagoarekin. Autorizado por el niño. Arraina ya joan digu. Aquí. Autobusa da garestiena, baina komeniz dira gena izin egutegi izatea hor jartzen dituzu espesoreak eta hasi iragarriak eta horrelako gauzak behin eta berriz hasten direnaz eta hor badaukazu diru pasiboa deitzen dira eta energia guztia gastatzen dizu. Zen tokita madirudi heltzen dira gaina eta
dago. Ia, Arrantzan oraindik ez daude askoren gainera. Baina, bueno, hori ere apurra horrein zaigu. Ikatz. Oazen ez dakizen nibertezen hasiak egiteko makina izateko. Ere nahi nuke izan urtzintzak bezala. Ikatz hau ere kanpora. Kolorea jarriko dugu ere. Gazteko animaliak behar ditugu eta ez daukagu. Hau da egin nahi dugun gauza bat. Eta horrengoz hau betikoa. Vale. Hobeto guretzat. Vale. Mira. Eskenan diru pila bat ateratzen dugu. Principios. Hauek
Hemen. Eta hemen. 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 Oraingoz horrela. Hemen egitea nahi dutena. Eta diru gehiago. Ian enbasadoraren bat ere egin beharko dugu. Handi bezut harrapatu.
hau beharko dugu, bai. Hori ere diru pasiboa. Burnia topatzen badu gor. Zer topatzen dugun inguru hauetatik.
joan beharko gara. Oso ondo. Bai. Bueno, ondo dago hori. Nola daukagun ikusteko. Agian hemen sartzen zaigu
Ba ez dakit. Baina begiratu behar dugu. Badirudi gaur ez dagoela. Bueno. Zerren gehiago. Vale. Hori izatea ere ongi dago. Hori ruibarboa dela dirudi.
hurbiltzen garen Robinen gana. Hor baldin badago. Iztegotan bostetan izten du. Dirudi ez, bihar etorriko gara. Madarigatua. Ea, zenbat diruan gastatutakoa eskuratzen dugun edo behintzat zenbat eratzen dugun kasuan. Bueno, agian 10.000 ez, baina agian gertu gongo gara.
Bai. Diru nahiko eskuratu dugu. Goazen Robinen gana. Vale. Hongo da orduan horra gauzatzuak entzera.
begira. Espiritu gezau desaposik gaur. Konturatu nahi zu bai.
Vale. Amargarren nivelero arrainegi. Ese no era. Arraina gehiago balio dute. Eloi bat. Nola zen? Vale. Yo tiren egiten joan gaitezke. Bat egin dezakegu. Hasiak egiteko gailu hori behar dugu. Hori Lorena
honetan gainabero honekin ez garizta saiatu. Berduguna gari, gaur restu, gero kalabaza pila bat erozian izateko. Eso es un tampoco. Espina más. No, lo agarro más. Balioko dute, uneko 50 gehiago, hori oso ondo dago. Aquí está. Ya per non starti singolo guisando, no trio.
Dididaba. Hola, what's the man? Bukatu zaigu arrantzarako abantail txikiari. Ez. Agian bai. Demora ematen dio gara zuri gabe. Bai, os lo agarraré, bai.
Gertuko dugu pakete hori jarraitzen badu. Bueno, gehiago. Bai. Hemen bat desaventura. Westerleri ere
Loirik ez daukagu. Madarikatua. Badirudi nahiko pozik gaudela. Tin, tin, tirin, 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 tirin.
Hemendik goitik zer dagoen. Izan barko da hori. Nahi eta nahi ez. Hala. Material hori guztia daukagu. Hori leharentzako. Beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko izan zaizuela, eta hurrengoan gehiago. Agur.